Haupa, familia, ikusten itxura hona dakate ez da. Lehenengo aldia asanbla sopilak itetutela, baina nik uste ikearri onak atea zaizkitela. Oi usaia, aniz usai goxoa dakate. Ostras, zer da asamblas? Plus! Erori aiz. Iraola, aurreko hasten elurte ziela eta etxe ondo iritxalitzan. Beti bezala. Ba, ni bakit etxe baten baino gehiotan elurrak ziela eta guaztemak ikusebak egatu ziela. Ba, gaurko programa, oiri eskenita, tosu maiua. Haupa, txabalota! Gizonezkoa, 30 urte, eskaileretetik erori da eroskitik eta horrela geratu da. Noiz asmauko zuen beste sisteman bat, digitalao! Dago, padagozle maiorizan. Zuk ez aldezu etxen jaten oze kristo! Esan zazun nirekin batera. Jo naiz eta erderakadak botatzen ditut. Jo naiz eta erderakadak botatzen ditut. Aur gabien guardi ingot. Amamu osteia azaltzea olima, eharrak eta izango zizkionat. Noizti dago hola? Pila izango diz. Bila bete eta 8 egun. Hemen atzate! Zerteko karri gaitxo zuen aino? Salgo pixeteateko! Fans mugimendua bultzatu nahian beti ere, intentziorik onenarekin earkiratxik egindako proposamenak. Ai, badio, oizte osteia da. Ez olak izo gartze dundan, San Blas? Please, plus! Please, plus! Eta please, plus! Eta ez aldo inor kordak ekarri. Nik bai, ekarri ez, beia. Horatu, Esokak ez aldituk beti zurik izaten. Zagit, amak ekarri ziak abaliotik. Batzuk ageioan nahi? Begikatuta aldo. Hoitzak inat. Ba, bestela ez bali jo katarroa gentzeko. Lasai, seitu konpodiko dianik hau. Aitanen da, semearen da, Espiritu Santuaren izenean, Koix! Gaur gure atxuak odola ematera joan zaizkigu. Bistan da herritarrentzat eredu direla. Oiten trumoio txai! Zeliga nahi txotxola, netri paikunta, hongo zia! Nik ez dina diru igatean. Txoin. Nahire kartera hartzia astu zaidama. Bai. 44 eta 45 emakixak, mesedez? Bukea. Hombre, pili eta mili. Gaur merindo barik, urtengo zinaten etxetik. Etzekin honek ondo, zeinekin sartuan. Deskuetez geha guk behan mehin datu. Aukera nahi horretzak imaino beste zauzak inemago aligu ziztala. Atrevida! Noiz asmauko zuen beste sisteman bat, digitalao. Horretzipeko erlojua bezala. Ba, eisten berpisten danian itzeingo behakin, bale? Mai, Carmen, sartu aldin. Mai, Kroz, horrela, ezaunat ikusten. Bai, hemen natxion, ez aldian hanka ikusten. Mai, Kroz. Mai, Carmen, ondo lago. Kolorez zuri jakan, tapa amaskina marbainotu, bat eitzein be. Mai, Kroz, behitu zan odoli gabe galditzen nahi nahan. Dotor, poltsa gainezka ula Mari Carmenek. Ostras! Bueno, gaur bintzat boka joan irabazi duzu, poliki jaike, Mario beri gero, Dotor, ez aldi uzu laundu bihar. Bila debilitatea jota gaude. Dotor, laundu idazau. Mai Carmen, zilita larrina eman behar deu. Mai Carmen. Ega. Ikze behar den, txoixo muturra tortilla patata. Dena barkoine. Gonditolarra jazaukan naten azka.
Nari utzi zan hor. Utzi, gita, neone jango ezkina dire partiak. Urrengo geone patutako pintxoa jate jango gaitu. Olako tratu berrez aztina pasara. Oso ise. Garesti atera zaie gaur atxuei pintxua. Da, ik noiz eman behardek aurpegitan. Kobarde! Barkatu. Kaixo, sal zaitez. Ta eseri hemen gurekin, mesedez. Ongi etorri. Tira, aurkeztu zazu zure burua, lagun. Hola, John naiz. Lasa, Jon, deno dakigu zergatik etorri zaren. Gu denok ere arazo beragatik gaude hemen. Paloa ematei, da zien frio. Ba ez kezkatu, zaien egin duzu, eman duzu, lehen pausoa. Ja, razón no te falta, no? Sineste zine ematen badu ere. Ni neu zure egoera berean nengoen. No jodas. Orain dela asko? Denporak ez du importa. Egunez egun egiten da bidea. Ganas no me faltan. Noiz hasiko gara. Esantzazu nirekin batera. Jo naiz eta erderakadak botatzen ditut. John naiz eta erderakadak botatzen ditut. Jon gara eta erderakadak botatzen ditugu. Ja, guai nago, Eta rekaida peligrorik ez dago? Lasai, Jon. Begira, Maritxuren kasua adibidez. Maritxu, mesedez. Ba, ni gaztetan hasi nintzen, ligatzeko txorakeriekin. Zure permisoarekin, danon permisoarekin, por hacerme la mayor. Tio bueno dala, macizorro dala. Konturatu orduko, amez gaizto bilingüe baten sartuta nengoen. Lasai, Maritxu. Denok entzun dugu jasan duzun infernua. Baina lagunok, Maritxu, altxa egin zen. No sé, Eta toalla botatzen badut? Bakazu horietan mingaineko akupuntura edo ahosapaiko elektroxokak erabili hoi ditugu. Kenaron, kasuan adibidez. Señor Naz, natentan, diakaltasun dudako. É uma festa, você mal. Essa. Noizti dago hola? Papile izango diz. 2 hilabete eta 8 egun. Ai, gizaju, geupaino beto dakizemat egun dizen. Asko estimate susta zeure jefi. Jefia, ke ba, paga? Etzan asko baino nabaitze zan, Bueno, tira, itxaron egin beharko da. Aurrera egiten duen. Eta ez tezu tratamentu jarri behar? Denporire tratamentuiko nena. Bueno, problema zein da, hau, ez da? Bai, nahiko problema handixe bai. Ja, ba, nola jaisten diak irtena? Gu deneti probatu du, lasanteak, izotza, belarrak, firin-faran programa ere jarri diogu. Bai, baino... Zu nola jaistezu zure mandolina? Bai, ez da? Bai, jozu bate da listo? Gu medikoa gara, zientzia gizona eta emakumea. Zeuk egin? Baina, zu ezate espezialistak? Baina guzela nengo hori ba. Ja, nork ere ingo jo danbolinai? Zeuk. Zuek? Ai, nazin je ikutu baiken. Magia esposu etxen, han bestia. Magia? Ezin du egin, Euskal Herriko honena da. A ber, Patxi, zeitu dira Euskal Herriko hitz magikoak. Artxila, motxila. Artxila, motxila, eta jeitsi zakila. Joder. Ze? Sentiten dut. Ahal izan dudana egin dut, baina...
Errazeok. Orduan korda hauekin, ez da sekula katarroik hartuko. Urte guztin ez da katarro bat behar, alkaen. Hankotxiki militarez? Ez teosi, ez da klines pakete bat behar, pagane? Eta orduan kalea eta ginezke janikatan? Bueno, baita, harri utzian gainean ipurdia garrire bai. Orduan kotxean betal jakatxita jugo, ea. Baita ere. Jo, eta kubata kriston izozpilak egin, hango iskiu? Hoi bai, Korda, beti lepom. Puskatu zailan, bagoen katarra rapatko jen. Atu ez dula, birusa notatzeit. Lasai, pagadi. Laizten karnabalaituk, jantzak pare bat horra da, eta zetin paseko zai. Bueno, hola banima, lasa da. Horra da, katarru montzet? Oizten hola, Bazekiat, baina pagadi bezalako hipokondriakoek, euster gauza esan defektu itezien. Mamamu amendikan sartu zan, eta ni sustoakin botila eta basoro nintzitezkiten. Agirretarra zeuro! Ez da kizutu inai gaituzte! Gu izutzeko maindire zikima baino beste zerbait gehiago beharko zue! Gu basarritik botatzeko agirretaren maniobra zikin bat da, mosolo! Ama, favorez! Oi, amez bada, amez gaiztoa, besteik ez? Zu bai amez gaiztua! Zaingo dugu, elo? Basarriako bidia, minus Jose! Antipersonal. Ez, antiagirra! Ai, panik ez dut beste monstro batekin gau bat gehiago ere pasako, Gaur bertan lagun baten etxan hijoa lota. Iez aiz hemendik moituko. Aur gabien guardingot. Mamu ostu ja azaltzea olima, eharrak eta izango zizkionat. Bi horiek esan aurretik, tiru pare bat bota izkilotzu, portxeak azo. Baina ez da larrezkutxo izango. Iaikai beti da nik gustatu izan zaion arriskua, ez da mosolo? Pentsa, jamai arrimatzeako. Bueno, gau guztia vigilien hon barbarozu, zopa bat prepatuko iztute, gau erdin goxea hondik makazu, jateko. Ta nik kafe pixkat, lo ez gehatzeko. Bestela luze ingo zaizu gaua. Ta ni banua. Ni lo gehatu. Faors. Sukaldea etorri eta nolatan etxentera humo solo. Ez da dupa, komunea honetzen eta akaso momentu dotan. Ze esan nahiko zu mamuak horrekin? Seinale bat izangoa. Marka bat utziu? Pelikuletako hiltzaileak bezala? Hau nerian, ez italiana. Hiltzaile kaskarra, ze ez du hildako ikutze. Ez? Da Xanti? Nun da Xanti? Ta ama nun da? Bakanbaran sartuta egun osua garbitzen. Aber, altza popak eta lagundu! Baina
baina zekarri ezu. Trasto zarrak. Ontsa aprobetxako, ikusteko zeintzut izen alperrikuk eta botateko. Oi, nola, ziko gea, programa erdin? Bai, ontxe. Ontxera alkarrea zoten gazen momento bakarra. Beitu, idurre, ze guapa biltzen zinen txikita. Magen jaku. Gure eulalik, makina bat jaia txalde pasatzen zetun. Josteko makinakin jota fuego. Bo, txabaloi, bota, horrek ez du zertako balio. Bai, zeabe. Bate paki, igual zeure alabatxoa ipiniko tzazu. Ata ez altzian bat traste zarra bota bihar? Nitaz aprobetxatzen nahi ditu nahi nire. Abai, Bai, bazakiten, ez ezin duela santa soldata. Ama, mamua, Xanti Lula! Lasai, Xanti Lula! Kaita, lasai! Xanti Lula! Baina non bai? Xanti, ondo altzaude! Bai. Bizi! Ze pasatzea? Xanti! Ni hau garbitza tornet. Ekartzak, ni garbituko Ez, ni garbituko eta ama. Ez, ama. Ama, ni garbituko. Ama, ni garbituko. Ama, ni garbituko. Etxia mamu badakauta izarati guen burukan hasi behar altzeate. Naiz kontuatuta, iesin dit. Topa. Fideoz topa. Hau, fideoz topa baldin bada, Xanti, gau berdin, Xanti, sonambulua zehala? Duan, hori ez da isurik eta bat? Orduan, mumua ez da agirretarena. Hori, zopa arrastua da? Orduan, kosaldeko alde gose naiz. Ai, Xanti, beti esan dute, fantasma xamarra zehala. Bueno, baina Xanti mumua bazen. Zaingoenik hauekin? Zerdia. Agirretaren aurkako minak. Gorde orduan. Zatorra garabatzeko ebeliko jau. Ai, gure mamua. Gabendion, osteuna izateko jene utxizeok. Onduratu nauk, bai, erdi utxik. Zematxuleta? Bi jarri, bi! Bi, oste honetan da? Gabendion, ze hostia pasakotea. Hone atortzeakoan, argi urdinak ikusiskiat, maizu. Argi urdinek? Ez da terastek sarotea. Ba, motel, kontrola, alkolemia. Alkolemia, me Gabendion, guria gehindik, asentxoa, guria gehindik. Bakaio tortillain beharrean, perretxiko tortillain beharko da, maizu. Tortilla zetaz, zeate? Ba, sardote onduan amanitan muskareak ateatzen aiz eskialako. Muskariek? Txapel gorri, motel, txapel gorrik. Seizak, parrilla, Aio, hemen atzate. Zerteko karri gaitxo zuen aino. Sardo pixeteateko? Ez gu lanean gaude jauna, guk ezin dugu edan. Basoka batean gozu, Eda mildurripe. Ez! Ja, sardua, saran mametja, natua. Hoi da, edan haundilla eiteko. Venga, ba, ni pizke probo ingot. Bi ez bat, bestik izpada, Nia, hola, hola, ese, Txat! Naiko. Ai, oida. Earra, Ona da, bai. Zuk ere edango dezu. Bueno, bai. Aia, harri, txot! Baetu aldia gure muskariako. Bete, ni beste buskatean gota. Harri, bildurripe. Ona da, eta... Egongo ez da, ba. Kierri, politia hortan. Txapela! Oain zein bierdi, be? Arkiatik! Behungo joa! Lasai nahi, jefe. Udaletxia, udaltzainak, bai, ara... Goizian jaiki naiz, humanionian, porren orde sartu duet, ne vibradoria. Bai, haitezen bezala, biertzain dia, moskor egin da. Etorrien baina, derrepentian, Atxo ezue, municipale kontrola jartzeko asmo omendu, Bai, segi derrepente, etorri baino lehen.
lortu, ja, kontrola gainetik entzea. Bai, brother, katalanak esatuko bezala, il negoci es il negoci. Katalanak etzei, doño, nina joit, punkilan esa era. Punkilana? Mucha policía, poca diversión. Un error. Oi, ez garru dutonaik. Ba, motel, garra talie. Guazima! Kontuatu atzate, herri santu enten beti da hola zeo ospatzeko. Gaizkia da. Hombre, Gabona pasata ez dut reguaik, San Sebastián, San Blas, Santa Agueda, Karnabalak. Ta San Fernando? San Fernando hoi zein da. Kuadrilako bat. Urtia betetzetxu Santa Agueda eta Karnabalak artean, eta ospatutxe du. Pagadi, favorez. Oizuek bakarrik ospatzezue. Oso okerre ez da, bile. Gure kuadrilan iruk egun berion ospatzetxu urtiak. Jo, nik gustatzen zatak afaia, ta edona, ta ambindia, ta inezkal irainak, eta... Horki, kalenda joan, sanira hola. Bai, kanikatan ibiltzaiaren euna. Hemen be puntuk emoten douz, baina ez ubizuz emogusik. Horrek, hortxe aurreko dendan emotetxu ez, mobifone, ipintzen da bentok isan. Bai? Hala ba, jarri hona mintxe, eta ontxelaz etorriko era mediku, eta pastili mongotzu. Bale? Hala ba, hauxe da pazientxe xilki berdana. Aupa, txabalota! Ha? Gizonezkoa, 30 urte, eskaileretetik erori da eroskitik, eta horrela geratu da. Zakitze pasa zaida. Ze du bat eza? Ba, gauza raru, kamara lentan berbatzen da. Papai, oso poliki, goiko plazatik honea, ez dio, astirik eman bere izena esateko. Zeu presentzan zuk, denporazkoik emongo, farrukito. Eta nize. Velocidade horrekin, baskolosteko dokumentala presentatzea. Venga, hola. Venga, mudira. Ánimo, chavalote. Yupi. Errezoketa. Fenomeno. Ia ba, ondo ikustezu? Ta libratuta zemo zeiten zara. Eki ba. Venga, zabaldu hau eta esan 33. Esana, bestela agostura arte ez duzu bukatuko ta. Bale, konforme, ontxenoa. Bueno, banua, Bai, bitunero elkarri joka hasio mendia eta batek min hartu mendu. Kotxik eta drogak. Ez. Zeakin, bandurriakin eman omen dio. Gerote. Honek horapilek iztoka mingania, baina opera ben mirako. Prepara un mataderua. Broma dala. Venga, avante. Herri kiroletan, gaur, ataunen ospatzen ari den hartzainen lehiaketa dugu aipagai. Zuzeneko konexioa egingo dugu, lehenengo itzulia amaitzeara dago eta. Etxa, zaurra, aza, oida, segi hori, hola, bildu, hola, betxa, geldi, hai bali urtsima, segi, hola, bildu, hola, segi, kontu eskuiti, betxa, geldi, hai bali urtsima, segi, hola, bildu, hola, bildu, pixka, hola, segi, hola, kontu, betxa, geldi, betxa, hai bali urtsima, segi, hola, bildu, hola, pixka, geldi, lasai, hola, boludia, betxa, hola, segi, hola, geldi, hai boludia, hola, kontu eskuita, eldurri, hola, boludia, hola, segi, hai boludia, hola, segi, betxa, betxa, hola, oidekita, hola, betxa, oidekita, hau betxa, oidekita, hau betxa isabenturra, hola, kask! Itxoin nor bezedez. Gero deitzuko zu. Aizue, hemen aldago nire senarra, ingresatu inoen dute da. Zein, geldi berbatzen da dena, operaten daz. Operatzen? Zer da oso grabea?
Apa, txabalotaz, ikusi alduzue silarruedaz baten tunero bat, pasatzen. Tuneruero Fernando Alonso bandurriaz. Inputxo gehiak inman diot eta ospa egin dit. Hortik! Bueno, baina ber, zer grabea da nire senarra nauze, Bastante, eskaietatik erori, konurtik gabe geratu da, eta esnatu da nian gobese geratu da. Pako, ondo altzaude. Doktor, dena ondo atea alda? Atera, bai, hoxe, kostata, baina den atera diogu, beira. Nasimentu bat egiteko beste gorol dio. Hase, vegetazioa zeuzkan kabroi anakoak. Baina, nola vegetazioak? Bai ba, hainbeste berdek bat traba egiten zion berba egiteko, hitz egiteko. Baina, poliki itzitzeren alenik antzekan, a ber, ne esan diete txorkatilen esgintze indula. Adios, Madri. Bueno, ba, esgintzi benda, eta holan bestibe konpondute dakazu. 2 por 1. Konponduta, komplikazio txiki bat eukide dut eza. Hainbeste moztu bira horrekin ba, mingaina behartu eta zast. Baina euskerixia, Nesu nian etorri eta belaxe pegatuko diogu, tita. Baina, ai ama nire Pako! Ai ama! Aizue, gu ez gea nire gizona mingaini gabe etxegungo entzun! Sos, ez da baseto mixin batzazun be. Lasai goituko zara. Eta bere bentajak ere baditu. Nola bentajak? Ostia besto zuea euskan eingo. Ta mingaina agin hartien ez du harrapatuko, ez hoxe. Ekarri nire gizona mingaini derrepentien ojesuk ez don paketia sartuko izuet entzun! Lasai, Andra. Tuperbara baten gordeta daukate. Ta albal puskatere jarri dioto, beto kontserbatzeko. Aldo unien pegatuko digu berriro. Ta zeatik ez diozu da guain jartzen! Orain, hemen urgentziak atenditzeko gaude gero, Urgentziak horrelako gauzatarako ordu hartu behar da. A ver. 13 de octubre ondo? Ba ez, ezin dugu. Zubia da eta marinadorreagoaz. Beira, Pako, guain ez gasiko diskutitzen, Marinador esan nun eta punto. Ai! Claro! Guain ezin dugu diskutitu. Aizu, eta beste fetxa bat? Ba, hemendik urte bere izan bikora, Ja. Ta behan dugu posible alda? Gontxo, azkani bentajek ikusten hasizaz. 2009 junioan zelan ondo? Baina orainik, gugatzen alduzunek elkarrekin zinea joan ginen lehengo eguna. Hone txiki joan nintzen? Ni azez. Bai espanezka, ze ikusi gendun da, ze azarko. Ez ba, zeu jakingo zuzenaz guzinen. Ui, atxa baino, ama ezaltzan baizan zure lehenengo nobila. Bueno, bardin jotza, hau karitaseako. Ez da pentsatu ere nik hau ondo daukat orainik, hau kutsi arbitzeko, etxea pintatzeko, zebaitako erabiliko. Karitaseako zandot. Nere gezaldo bate? Ba, behartu ba, hamen da zeure gaztaren podetako zesti. Ai! Ikurre, parlagi zubila ella Ameriketan junitzara profesional. Baizea. Bai. Baina orduan, eulali ezautu eta ne plan guztik, etxea. Fermin, dagoxan dakasun hori bizikleta zarroi, baja, Egun onde izula jainkoak, Maria Luisa? Ara, hemen deu gure Elizako satelitea. Ai, mesedez, Maria Luisa, errespetu pixka bat jainkoaren izinean. Orain ere, eharkia faltzera etorriko zinen, tripontzizekina. Ara, Maria Luisa, errespetu falte ikaragarria da. Adio, Maria Luisa, adio, Luis. Adio, Kristoren gorputza. Baina ztea paiz klase zarazu. Goze pasatu eta lizuna. Lutxa. Okerren barruan nor dagoen ikusiko dugu. Nerea, favorez, lotxagarri jatzen aigea. Baina okerrez ezkutatu. Etxektako pakian de dio. Baina ez beldurrik izan. Bueno, nahikoa deuen, ni banu hemendik, hombre. Ama, gizon badago barruan laguntxoa. Ze pentsatzen zenun, kaltzetina bakarrik ibiltzea la,
Maria Luisa. Zuk ez zaudezu etxen jaten oze kristo! Aio, Maria Luisa! Gozia parrokian, Maria Luisa. Ari da. Ze pekatu dauzkatzu niri esateko? Ni pekatuk? Isirik ontzaite, zakupata eta ipurtza balori. Mesedez, Maria Luisa, errespetu pixka bat zu konfesatzera etorri, naiz? Ondo da. Nik Gina hil nuen. Eta Isaias ere bai. Eta alkatea ere nire honek akatu dut. Hori ikaragarria da. Eta horten eta margari ere bai. Eta xatun, bogaboako tabernako almazeneko zulo batean lurperatuta dago. Ai, ama, jainko maitea. Zestan esan behar, apa ezekin horrek emendik ospa egiteko. Azkenean junda, maiza, Maineska, bazuen gara jata. Bueno, gaur tarte berri bat inauguratzeko asmoa dakau. Botazank. Bai, kamera horrean nahi dezuen esateko aukera izango zue. Sugerentzik, kejak, hori bai, 15 segundutan. Piropuak bai, noizian behin, Oideketa. Eta neska gazten bat ba, omen dau? Prest. Intza, bota lasai. Bai, Gabon. Guk guazen bank ikusten dugu eta guztetan jaku programea, baina bedarjalen alkartekoa gara eta uste dugu olkila berbea lartxo erabiltzen dala eta gizartea okelea jatera bultzatzen dozuela. Beno, guk beste berbada proposatu gura dugu. Berakatza. Earki intza, apuntatu deu eta saiatuko gea erabiltzen. Aio! Berakatza? Horrek ez du efekto bera iten. Pilotazaleok! Gabon dizuela. Josean Tolosa, Gabon. Behon daiala, Xabier. Hementxe gaituzue berriz ere ETV kantxan, beste saio batean, astero legez. Erronka berriak urte berriarekin. Etortzen dire normalean eta earki gatxik enpresak ere, badu. Beste erronka berriren bat. Zaldala, Josean Tolosa? Bai, ala, Xabier. Ikusten bezala, futbolen eta kantun, batzeok, fans mugimendu baino, pelota ingurun etzeok, klub de fans da, olako asuntoik, eta guk oi bultzatu nahi dio pixkat, Ikasiuan, ikurratuan, aurreneko bideo hori, fans mugimenduarena, pilotan, gero gainbera aintzian. Bai, eta earki gatxikek, esperodik, gainbera, beti gora segitzea. Oidek, eta hor ikusten nahi gaituko bezala, umentzako ilusio oso ikaragarri edek, Makina bat boligrafo, agortu etxuk. Bai, filma bota, eta hor ikusten bezala, umek guztuazerek, bere idolon filmakin, eta futbolistak baloien filmatzen bezala, pelotan filmatzen die, gauze politedekoi. Beraz, earki gatxek enpresak pilotarien luka hobetzeko asmoarekin proposamen batzuk bakarski. Bai, horri, oain ikusiko jo bezala, futbolista hau Beckham dekela usteit, horrek bere imagina ikeragarri zaintzen dik, eta horrek jendea bere gana gerturatu iten dik asko. Erakarri iten dik. Oidek, eta oain ikusten jo bezala, txinok dana erotuta gatzetuk, begi gitxita zezkeak, baina Beckham ikusitako da ikit ezazkeak bisigui bezala. Oidek, Beckham, egitzetuk. Bai, eta imaginatu hori esan ez, lasa. Bai, Gerta daiteke. Martinez irujo, luze xamarra gehatzek, hoi numaite moztu beharko ju, baina ikusten jo bezala gauze politizan guke, imaginatu, frontoira sartzea jozela pelotarik, hola, kordon polizialo esatek, beri pasillo egin behar ze jendea ingurun, hoi neska oitaren bezala neharrez, bere idolok ikusi eta ikutxu nahi gen, Xabier? Kurdelak, baina ikusiko ditugu, bai, neskak eta erotuta, gatzetuk bere idolok ikusita, batei baino gehiago de, ude bota barriztiziek muturren, hemen, seguriadeko agenteekin ere. Bai, ni gorila deitzeziet, gorila zuituk eta. Eta, Xabier, guk nahi diuna earki gatxiken iketanik, oidek, pixkat, fans mugimendu sortu. Aurrera pauso hori eman. Oidek, eta hoi sortzeko ni pentsatzait, pelotarik beste pauso bat, egon bardia aurrea bere imaginakin. Nik ez dut esaten ez ziela imagini zaintzen, baino... Aurku txiki bat beste egin. Bai, ze danak behidatzen hastaiz, fotografi guzik eta danak tankera berdintxu ezekeak, hile motxekin, eta... Lasa iki harri hona zeok, esan ez. Bai, oidek, eta guk hoi nahi dio, pixkat,
beren luka aldatzea, Ederki, ba. Eta oain ikusiko duen bezala, Aimar Olaizola adibidez, kresta txikin bat jarrizkeo, Ikearagarri aldatzen dek, eta ni pentsatzen behantzako hobea izango gela, Baita zea ere, Asier, anaia ere. Bai, atzen nola txurrito batzukin, behar gaine hiek kiskurreik, eta betaurko batzuk jarrita, oso luk politi eritzen zaiak. Beste proposamena, hementxe dugu, Martinez de Irujo, Melanita luze batekin. Bai, etzeko pelotarikola greina pixatekin, eta nik pentsatzen ondo etorriko ukela. Geo, oinaz bengoetxea de hortzekau, kuortek azula batekin, zera bustamante bezala, Baita, Patxi Ruiz ere, Bisbal tankeran jarria. Bai, irako goazemakeko ira holan kalparran tankera berdintxu ezekak, noiz moizekin kalpartzekin, joi? Bai, eta bera amak esango zinak, seguruna. Bai, pentsatzaldek. Eta lasa atzean txurrokin. Bai, guen dara gutxi basetxe ikusi nien da, kinki bat atzaltze, hola atzien dana, hola buruso joan da, atzen dana txurrokin da, horren tankera, berdintxu, Eta azken proposamena, unua nue? Bai, dana hilean gominatu da. Ni pentsatzeit frontoirako ondo etorriko, baino bea geo labradoren da lan entzeukenen, ez zeko ondo etorriko, ze bestela berokin gomina bakik, Xabier urtu itek. Obradoren alegia. Bai, oidek, obradoren urtu itendek, eta gero napolitanak eta kurasanak gomina gustokin. Ederki, fans mugimendua bultzatu nahian, beti ere, intentziorik onenarekin, txikek egindako proposamenak. Ederki, aste honetarako ere, dugu. Beste produktu berriren bat? Bai, Xabier, bai. Bakik, askotan izatea etxu, nik alementzat askotan hauten. Eta jendek askotan esateziak, Josean, oso euskera garbie daukek, oso euskera polite daukek, baino askok esaten ziren, Xabier, iregatik, barkatuiak, baino askotan hitz tekniko asko erabiltzen dituk, eta inorez omendek enteatzen ze esaten deken. Ordun nik pentsatu esate izango da, baina. Bai, eta ordun nik pentsatu ateatzea, euskara euskitze iztegia. Nire baimenik gabe, gainera. Bai, Xabier, baina, honekin diru bixetatak gehiu, eta... Aurrera orduan. Bai, eta nahi dekenean, nahi baldimak, esaizkiak, hitz batzuk, ire hitz arraroitako batzuk, eta nik hemen behiratu, eta gure ikusentzulei, esango zieu, nola da juken. Berrepentean esateko, punpalasterra, agian. Punpalasterrean. Gutetxea, punpalasterrean. Bote pronton, partzik hemen. Ederki. Beste gotezak? Rango polita. Rango polita. Rango polita. Bai, oso polita hartzen dik hemen, Eiakua. Eiakulazioa. Isuriketa duko di, isuriketa. Eiakua, igrekoakin. Bai, eiakulazioa hartzen dik hemen. Eiakua, bai, dejada hartzen dik hemen. Fite hartio? Fite hartio. Fideuak ez, fite hartio. Bai, fite hartio. Beste bat arte. Eta ze gizalarru. Ze gizalarru. Arrautzetako larru, Ze gizalarru. Ez zik ez jartzen, Xabier. Ike xamarko ja zer deken. Zer modu zaudete? Earki, zuzen du beharko ju, hau. Ederki ikusen zule, datorren aster arte. Segi ondo, Jose Tolosa Gabon, eskerrik asko. Iri, Xabier. Izan untxa, pilota zaleok. Egon guatxik. Pentsa duzu ez eskatu? Lehiaketan irabazle ateratako pintxoen dastaketa eskatuko dugu, bai? Ederki. Zeitxuen. Kusiko zu, Xabi, kriston pintxoak ateratzen dituzte. Ia demasiako gozia okat. Itxoin, Fitipaldi! Ez da lezu ikusten plater bakoitzak bere zenbakia duela. Irabazlea azkenak utziko deu. Tantatatxan! Espageti bat? Ez da espageti arrunt bat? Pasta karamelizatua, kaoba lurrinaz gozatua eta kolore zertzela da zapaindua. Hoi zuretzat, nik urrengoa jangoet. Hau zer da, dar bat? Ai, Xabi! Petazetaz betetako intxau saltxau eskola nitrogenotan izoztua. Hau, aldazuk aldaritza berria, txikitan olako esetxutxe jajaten itun. Lasai, Xabi, guanik irabazle gelditzen zaigu. Tatatxan! Ziona! Ikusten dizu, Xabi? Zer, ez derresta gota? Ia, aire komprimituz eginiko kanutillo garden. Zer, kanutilloak pika utxin da bala? Urkixi bat nahi?
Aizu, barkatu, patata tortillak baukazue? Jepi, hemen nire Edi Mars, honekin igonu ni lehengoa dizarrate. Jokinentzat hori beha, idurre. Jokin imun hau, ez da pentsatu denik ateako da, niko ni probetxua. Probetxu. Bueno, ontxarte onda gambaran da, kasi postotza zuen, non zein bizu bazu korreaz. Igual euskaltelen hartuko gue. Baina txoti lanea eta lanetik etxea joateko, primea etorriko zai. Bueno, neu lotzatu zu hor gainiriko zitxe. Venga, bizet bertan kontenedorea. Ta, idurre, zikinko jauzuri izango? Hori baizea, nik euskilai alertu jaiot. Ai, ekatzuri! Ai, hau neuri izan! Zuri, hori jantzita ebiltzatzen jalen, no? Baina, zeatik enamoratu zazukin, Fermin. Hombre! Nien eskan lian nien itxane, Fermin. Zuk hori espadezu bota behar? Hau, niretzat. Sí! Banoa! Patxi, gerli errepenten! Ai, behandu. Banoa san aldezu, banoa? Gaina euskara jatorrian azie bota bar dute esatea. Azia bota? Ui, Lorontzin bai, baina hemen. Banuaren ez dago nartuta, gaina banua, noa zuaz ba moten? No jugo naiz bana eskainoa, ez? Eskaira bada. Patxi, bakizunei betidanik gustatu izan duzetela zuzentasuna eta txukuntasuna. Ta banuarena desbiazioa da. Gazteleratik hartutako desbiazioa, bizioso. Zalantzan Euskaltzendiaan! Euskaltzendiaren zalantza argiketa zerbitzua. Eguneko 24 ordutan, zein da zuen larrialdia? Ara, Patxi eta bidok txortan nahi ginen. Ta momentu iposgarren nien baldak izuz esan diten. Banoa! Ala, banoa! 1982 urtean, Labanan egin genuen batzar nagusian zera erabaki genuen. Azia bota edo isuri esan behar dela. Garmine, nizu izango banintz eta norbaitek azia bota behar dut esan ezkeo, rolloa mozten zait, enseko. Bakizute, Patxi, nahi aspaldi moztu zitekela rolloa zukin. Gauza bat esango dizut. Maritxuri banoa esaten didanean asko gustatzen zaio. Maritxu, pelanduzka hoi! Pelanduzka ez dago onartuta. Maripurtzile edo potxorbero. Potxorbero horrekin zu! Bakizu, baizaskon azien jartzen da. Hori ez dago onartuta. Bero jarri esan behar da. Bakizu, Garbine, oain bai, oain banoa. Banoa kasu honetan onartuta dago. É una festa, você man. Ez. Banoa, bukau deu. Bukarkuak, bukatu jau. Pagadi, zera bil? Bilar Santa Ageda bezperata, erritmo ensaiatzen bilara eskian ateatzeko. Santa Ageda bezpera degu. Bilardeu, berakatza. Ez da ingezki gazten, berakatza? Hala pues, bueno, datorren astean, hortxe ikusi nahi zaituztet, kapitartien bakizu, Gude ziatzen zuek esamensak eta emailak eta bilatzeko. Guazemak! Me cago en Dios, pixete me ditu. Bai. Me cago en Dios, tan galtza dena guztita. Aguanta. Eloína! Bai, erdi utzi zeak, inorrez. Inorrez! Are, edurbe! Zesare arrantzea, ze? Larrua, Gozo politizete, gumentzako, pelotari, ba...